Kaixo, Arantxa Hernández naiz, lanbide heziketako irakaslea eta elikadura proiektuaren arduraduna. Proiektu, elikadura proiektu honekin hasi ginen orain dela 4 urte eta aurten beste ekintzen gain egin duguna die hiru tailer gurasoentzako. Lehenengoko tailerrian saiatu ginean gurasoei afari osagarriak egiten laguntzen. Segun zer jaten dugun egunean zehar, ba, afaria horren arabekoa izan beharko litzake. Bigarren tailerran etiketak landu genituen, horrela erosketak egitera goia zenean kriterio edo irizpide gehitxu eukiko genituzke erosteko, erosten ditugun produktuak. Eta aste honetan egin dugu azkenengo tailerra, txutxerien inguruan, bertan txutxeriak aztertu ditugu eta ondorioak etara ditugu. Baita gomendio batzuk eman diogu gurasoei txutxorien kontsumoa murrizteko. Horren urtean jarraitzeko asmoa dauko eta informatuta mantenduko zaituztegu.